Ez zien Lourdes euskera ikezen duen? Euskera, erdera bapez. Euskerie, da gero, pues, astiro inglesa. Niako gero lagun batzuk ikizuz erdedunet izenak, da baz apurtxu eta ezkin ziren. Erdera nik ez duten ezer, ja, nausia arte, pentsegun etorrik jo igual onantza eta haitek eta zen du, zelan gizau igual engu dela erdera, berton haitizta, da igual apurtxu jarkikie. Dejona zen Ziniko Technical College, es un kolokizioa handizera de teknikoak erakutsitzunak eta lenguak eta zerak ez eta, da antxein jo eta probet erdera de Argentini bateaz. Maiz dizena Argentinie. Da, haizia zeuzer. Gero, ni bezuta nada praktiki. Oin beba ikusten da erdera egin duen berba, ez dekonduna faio batzuk. Normal izin da generoan asuntua. Nau akustum eta ingleseaz generoak esteko horren guen da antxein, no serin, bestantzien, bueno,